Ongi etorriak, publiko maitea! Redo solfatamifa payasoak ditugu gure atzean. Gaur, Redo pailazen historia ezagutuko dugu. Alzheimerrekin hasia da eta soan hanka sartuko zu. Irri egin dezagun, beharrezkoa da. Ongi gogoratu, zuen algarata, gure irribarrea. Momentu tristeak, alde batera utzi, gurekin gozatu. Irri egin ezazu. Paiazoak dira, algararen lagun. Irri egin dezagun, bromak elkarri egin, lorea usaindu, eta braia maitu. Zapata handiak, Iazin ibili, eta oztopatu. irri egin dezagun. Irri egin ezazu, zu. Zirrindula txikian ibili. Bionboa da gure truko izarra, Zergatik ez du ekartzen paiazoa. non dago Redo bionboarekin. Besoaren trukoa ez dugu egin. Hor daude geldirik Redoren zain. Bionboa berandu atera truko guztia ikusi da. Hauan kasartze garanta hartu zaio. Bera tunpatu da, ez da gogoratu, gaizki atera da. Berandu atera du, dena ikusi da. Barkatu lagunak, nola ahaztu dut, hauan kasartzea. Dena zapuztu du. Bionboa aztu duzu. Hene, kopetilun geratu zen gertatukoaren ondorioz. Baina bere kideek ez duten garrantziarik eman. Beak ordea, bazekien Alzheimerra zuela. Zaren sintomak ageriak ziren. Ezin oso kopeta ilun, tatxikabetuta. 11 aldiz egin du. Gure truko izarra, Lasai, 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 lasai. Ezin! Irri egin dezagun, ez da zer gertatu, hanka sartze bat da. Baina berak daki, zer gertatu zaion, Alzheimer hasi da. Ezkutatuko du, da disimulatu, ikusi dezagun. Irri egin dezagun. Ezin zaitu ahaztu. Payaso horrek dena zapuztu du. Zorionak, baina azken numeroa, en fin. Hau, denbora batzea, numeroa indar hondikoa da, baina pena hondia. Beno! Arratsaldeon lagunak. Asteko nire burua aurkeztuko dut. Leo Brian, Fantasy Zirkuko zuzendaria naiz. Zuen numera ikusi dut eta nire ustez, gaitasun handia erakutsi duzue. eskerrik asko. Gaur bereziki ez da gure ikuskizuneko nena izan? Beno, akatxen gainetik begiratzen dut nik. Horiak entxaio pixka batekin, obelitezke. Izugarrizko aukera bat dut zuentzat. Nor da hau? Lan eskaini nahi dizuet Fantasy Zirkuan. Guretzat, entzun duzu Redo lan finko bat eskaintzen ari zaigu. Benetan ari natzaizue. Ez da txantxa bat? Aspaldi nabil paiazo batzuen bila. Gurekin ibiledakoak berehala jubilatuko dira, eta? Benetan diozu. Ongi entzun dut. Akabo gure miseriak. Bai. Ebeno, egia esan, zuekin biekin moldatuko nintzateke.
Beste hau ez da oso fin ibili, baina zuen laguntzarekin arindu dituzue berakatsak. Eta horrek asko esan nahi du, profesionaltasun eta elkartasun handia erakutsi duzue. Barkatu, baina guk talde bat osatzen dugu. Eta ez baldin baduzu talde osoa nahi, gurekin jai duzu. Baina badut hirugarren paiazoa. Oso ona bere lanean. Jumbo profesionalitzela da. Ez alduzua bere ondoan lanik egin nahi? Xoxe dara erabaziko zenukete. Sentitzen dut, baina arestian esan bezala, edirurak edo inorez. Ene lagunak? Entzun nazazue. Izugarrizko aukera da, zuentzat. Benetan, ez duzu egin beharrik. Badakit. Baina hori da, paregabe egiten nauena. Gaitasunak topatzen, trebenan ni naiz. Talentuan zematen, trebenan ni naiz. Fida zaitezketen nire senaz. Eta horrek zer esan nahi du talentua alduguk. Lasai! Entzun ezazue adi, zuen esku dago. Azaldu ez da zu argiago. Lasaitu, kasu egin kanta honi. Entzun ongi eta adi zu egin. Zirkua, ongi etorri zirkura, ametsak betetzeko, egi bihurtzeko, arrakasta lortzeko, ez zeuki zalantzik, hau da fantasi, enago hemen denbora galtzeko. Zirkua, ongi etorri zirkura, artistaz betetako, holtza horretan, zuek gure izarrak, zatozte bihurtuko zaituztet, famatuak. Ez dakit ongi ulertzen zaitudanik, zeri buruztari den oraindik ez dut argi. Lan eskaintza bat dela ez dago zalantzarik, entzun ezazue amestu behar duzue. Fantasirekin? Zirkura, ongi etorri zirkura, hau da zuen aukera paregabea. Badakizu gure jarrera, ezin duzu eukatu, sartzitezte abenturan. Bai! La, baita la. Usargin tezkezir, uan. Zedo ezin dut kontratatu, ezin nuke hankasartu, pinta berriz trompatu, baina ez da egiten. Zuk ez duzu ezagutzen gaitasun ugari ditu, erakutsiko dizkizu. Noski baiet! Venga, zirkura ezue, ongi etorri zirkura, aldatu baiarrera, jokabidea, da zorion txubizi. Bai, fantasiren kidei, zanik. Baina Lea, hirurak sartu beharko ginateke. Beti egon gara elkarrekin. Segizuek. Oi, esker mila. Zuen eskaera oso zaila da, ta ez dut argi zer egin. Horregatik sazaitez, gero soik zuek bi, nirekin zuek mesedez. Hori da! Bai, segi zirkura, baina soilik sartu zu. Hori da eman jozuen mesedez! Oso proposamen interesgarria, baina dagoeneko ezagutzen duzu gure iritzia. Tentagarria benetan, baina Lasai, segizuek. Ni baino azoz gehiago merezi duzue. Ta gainera, ni joten banaiz. Ziur dena zapuztuko dut, berriz ere. Inolaz ere ez. Edo hirurok, edo inorez. Momentutxo bat.
utzi dei bat egiten. Bai? Presta ezazu kontratua. Los tengo en el bote. Ezer naiz gauzo guztietarako gizona, domatzaile lanaz gain administratzaile lan eta ere. Ikaragarri baliatu zu, badakizu. Mesede hori egingo zenidake. Ai, hau bada gero, ez baitakit ez etzik esaten. Baina, Jumbo eta bere kontratorekin zer? Zer egingo duzu? Lasai. Jumborina utzi nire kontu. Konponduko dut. Ongi da, baina ez du bat ere ongi hartuko, gozoa jarriko da. Beno, biatuko dugun konponbideren bat. Onartu beharko du. Bikain, alaba diozu? Itxi dut dagoeneko zuen kontratua, mesedez, etorri. Gure kontablaren deia jasoko duzue xehetasunekin. Entzun. Hiruak, barruan zaudete. Ados ba, mintzatuko gara. Bikain. Mila esker lagunak. Istorio hau kontatzen ari dira Horeiru pairazoa Etorkizunik izango aldute zirku berrian lanean. Arazoak sortu, denankazkoratu, protagonista alzheimerra. Buelta gaitezen, ea zer dioten, historiaren hasiera da. Ene, zer interesgarria eta zuzendarioen zirkuan hasi zineten lanean. Bai, jakina. Ta orduan, bizitza aldatu zitzaigun. Hala, esageratua. Horrela gustoko dut, 3 partida jarraian bukatuta. Kaixo, hemen gaude? Bai, entzuten ari nintzen, oraindik zain ala? Bai jauna, Rene irister egongo da. Ara, hemen dator? Tira segi, nik partiderekin jarraituko dut, izugarrizko norgehiagoka dut nire buruaren aurka. Hala, hemen gaude. Kaixo, Rene, hemen ari ginen. Kontu kontari gure ibilbide artistikoa errepasatzen. Nor dira hauek? Lapurrak! Lapurrak! Iraifona! Zemelania, berdin jarraitzen aldugu. Zer uste duzue? Gauzak ez dira bat ere aldatu. Ez dut tutik ere gogoratzen. Baina tira, eskerrak astean behin baino ez dudan etorri behar. Kaixo, Rene. Aupa, zer moduz? Gure izenak gogoratzen. Bai, noski. Nola ez? Ai, mingain puntan daukat. Ea, entzun hau. Irri egin dezagun, beharrezkoa da. Ongi gogoratu, zuen algarada, guri irribarrea. Momentu tristeak alde batera utzi, gurekin gozatu. Irri egin dezagun, irri egin ezazu. Mi fa eta solfa. Horixe bera. Badirudi musikoterapia bere funtzioa betetzen ari dela. Nola? Terapian zaudela, eta orain arte ez diguzula ezer esan, ene? Bai ona, zertan datza? Ez aldakizu Alzheimerra utena, gatze duten azkeneko gaitasunetako bat, musika dela! Diondira. Musikan oinarritutako terapia da. Duela gutxi probatzen hasi ginen eta emaitzanak ikusten ari gara Alzheimerra duten pertsonengan. Musika eta dantza mota ezberdinak erabiltzen dira jen memoriak estimulatzeko. Eta gaur, euskal dantzekin aritu gara. Aizue, erakutsiko aldigu zer ikasi dugun? Telebistaren aurrak, erdizka lauetan! Jautzi! Erdizka? Hori da, primera nahi zarete.
Ongi dene, hobetzen zoaz. Zoragarri. Erdizka. Erdizka. Erdizka lauetan. Ez bihotza, alderantzik zoaz. Jautzi. Erdizka. Ara beste ere, hau eromena. Erdizka. Ezker. Hau desastrea. Eskoin. Ezker eta hiru. Erdizka. Erdizka. Eskoin Kontu, eta zeroriko ezker. zara? Eskoin eta hiru. Erdizka. Lagundu nozazu favorez, zerotuan abil. Erdizka. Oraintxe nator, ez mugitu ongi. Zer behar duzu ez? Hau eromena. Desastre bat. Kontuz, badoa! Baina, ez zit kasurik egiten, ez mugitzeko esan dizut! Baina, nora zoaz? Beste aldera, mesedez! Baitia, beste aldera! Nik ezin dut. Venga, ba! Eskoin. Ezker hiru. Erdizka. Erdizka. Eskoin eta ezker. Eskoin eta hiru. Erdizka. Luze eta salto bat. Bokatzeko. Oso ongi! Hau bizkarreko mina, nahiko dugu klasekoarekin, egunan behin egitea aski da. Beti kexaka. Eta zu ezin geldirek egon, zaude isilik. Zu eta zure minak. Kexati alakoak. Nire lanengo bazute, gogorra zer den jakingo zeukete bai. Horixe da eskintze galantatzo egin nuena. Larria. Uste dut baietz mina handia ematen dit? Barduan ez da eskintze, ez 16 baizik. Ez izainan exageratua, begirani, 80 urte eta kiroltrebetasuna galtzen. Hori ez bazaizu larria iruditzen? Zu, Anastasia, ater gimnasia, 80 urte dituzu, normala da. Nira bai ez dela normala, 77 indik ez dut gozotik greik. Agian gaztentzat enpresa berri bat irekitzeko beka eskatzen ezake. Hainbeste urte eta oraindik ez duzu alde-aldeko pastelik egiten ikasierie. Beti herritzen zaizkizu. Hori enuen espero. Egunon, Angelines. Jop, Maialen. Zer duzu? Eskintzea. Berriro? Bakzu ni eta nire eguneroko minak. Sentitzen dut. Ez, ohituta nago. Azken 10 urteak miazkota pasa ditut. Eta beti pentsatu dut. Zer? Ez da deus. Venga, konta. Ados. Aspaldi dut dala zorte kaskarra. Zer? Gorputz hau dakat beti mina jota. Ez. Atzo sabela zen eta biara euskala. Nola? Babai. Benetan? Hau zarreria. Ez. Hau zarreria. Ai, ama. Hau zarreria aurziz 30 matarikatua. Hau zarreria. Ozuk uste duzu zahar zaudela? Noski baiet. Exageratua. Nire arazoa, bailarria. Tu ere? Bai, kartetan trebe baina erditsua. Ene. Ez ditut apenas ikusten zenbakiak. Eta ez dut ulertzen, hau zarreria. Ni ere. Hau zarreria. Hau zarreria. Zara Angelines. Eta ni. Osasunik ez. Istarik ez da. Hau zarreria. Ei, Domiresu, segundu bat duzu zerbait ebatzi ezakezue? Bai, noski. Nor dauzka aje gehiago, Katalinak edo nik? Gu! Gelakideak, Gelakide egiak. nahi usten ditu botata eta galtzerdiak. Ez hitz egin arazliedu aserretuko naizu. Zuroñetatik dario kiratxa ez da serio. Ipinpinean oso ordenatua naiz. Bai? Zure arropa lurrean botata dago maiz. Atinaren kontuak aztu egiten zait. Nik dudan kiratxa joanetea. Hau zarreria. Hau zarreria. Aldago norbait hemen zarragorik. Hau zarreria. Cuando amanece.
Zergatik zaudetein pozik? Zaharrak garelako. Zaharrak? Ongi entzuten ari gara? Ha! Horrengo labe hauek ulertu ezin abil. Kanikrasa ez dut pasaten, buka ezin abil. Digitalak direnak bereziki hau tristura. TikTok ez dut ulertzen, ez dut asmatzen. Nola dabiltzen da Instagrama, teknologiak jaten gaitu. Hau zarreria, hori da zara, bai, zarreria. Barkatu? Bai esan? Barkatu baino zuen kexe molestatzen naute. Zer duzuzuk orain esateko? Ba, ez nagoela konforme zaritxunitako gauza askorekin. Ez dino telebista bakean ikusi, eta bide batez nekatuan nago zuek guztiak kontatu behar izatearekin. Kexeta ez dion arduratzen da, deituko dut eta berari kontatu. Eskerik asko! Ei, Jon! Banoa, banoa! Aizu, kexa bat daukat! Isil zaitez, erreklamazio liburu bat badago. Zuen historiak entzutez nekatutanago. Nik ere kexak ditut eta hemenako. Nazka ipurdia garbitzen nazkagarria. Hauzarreria, Irabazle! hauzarreria. Home sentitzen naiz orain. Argita garbi dizue baino. Zer egitu zu Dolores, okerrago! Nazkagarria, hauzarreria, Kalka egin du, hauzarreria, kalka egin du, hauzarreria, kalka egin du, onartu normala da hemen hauzarreria, hau da hauzarreria, onartu ja, hemen oikoa, hau da hauzarreria, Horrelakoa da bizitza! hau da hauzarreria, egia borobia, hau da hauzarreria, onartu beharko dugu gure zaharreria. Aizue, aurrekorekin jarraituz. Gogoan alduzue tartaren numeroa? Ona zen gero, Nola ez ba, baina bionboren numeroa? Hori bai finazta, gogoan duzu? Bai, noski, hori bai gogoan dut. Zabalakoa. Aizu, pasa aiezadazu zera mina ez hartzeko. Pastillak. Hau buruan nirea, hau zarreria. Buah, banirea, egunetik egunera betzen doa. Candy Crush eskolasteak asko laguntzen dit. Ez alzarete hartu laneko imeiak erantzuten ari naizela? Ez zu, ez zaituzu kartelak ikusi, hemen ezin da mugikorrik erabili. Ezin da! Aizu gizon, bai modu zakarrak. Maitia, mugikorrutziko zenuke mesegedez, debekatuak daude. Barkatu, baina zerbaitetarako ordaintzen dut erresidentzia hau. Barkatu, baizuzu zuregatik ordaintzen, zura itonaengatik baizik. Elikatzen eta zaintzen duzuten bitartean, niri bost beste guztiak, derrigorrezkoak diren bizitak egiten ditut. Hori baino ez, ikasi dut bera gabe bizitzen. Natali, txorakeriarik ez, mesedez. Txorakeriak, kokoteraino nago, egun osoa zure atzetik. Eraman terapiara, lagundu logelara joaten, lagundu bazkaltzeko orduan, ezin dut gehiago, ez naiz nerabe bat, lanean ari naiz, non egon zara zu behar izan zaitu danean. Eta gainera, ez naiz Natali, Natali nire ama zen, utziko diozu behingoz bere izena errepikatzeari. Ez zu, ez zaitez, izan zezu errespetu minimo bat eduekiko. Ida, favorez, trataz azu zure aitona merezuen bezala, ziur naiz bere honena eman duela zure alde. Bere honena nire alde? Bera izan da nire hortzarosan bakarrik utzi nauena, eta dena zirku nazkagarri batean paiazoarena egiteko. Natali, gera zaitez nirekin. Natali, hemen nago. Entzun, Melaniak barzaitu. Laguntza eskiturtzen bazaizu, izan berari
bere itzala izango naiz. Zerutik zainduko zaituztet, arduratu zaitez zer ezakela faltatu. Zin dagizut. Natalia! Natalia! Hemen nago! Gira zaitez nirekin! Plazer handia izan da publiko maitea. Gazte gizon aurre edo emakumea. Gure lana zuen gozamena izan da gaur fantasida, zure zirkua, magia eta ilusio sortzailea. Hau da magia eta ilusioaren mundua, agurra mateko iritsi da momentua. Fantasiaz bustizara jezar lekuan, eraman zazu zurekin sentimendua. Artista zoragarri hauen ondoan, gorputz osoa betetzen zaizu talentuaz. Gure honena ematen du guztuek ederki gozatzeko, eta esperientzia murgiltzeko. Showaren bukara iritsi da, beste behin etorriko altzara. Berriro ere, hau bete hor, fantasi zirkua. Zure argia izan gara, baina showa bukatu da. Fantasi zirkua. Beste bezain berriro ikusiko algara. Zuez zain gaude gure ikuslego maitea. Hau da magia eta ilusioaren mundua. Agurra emateko iritsi da momentua. Hementxe duzu fantasia, plazera ikusiko zaitu berriro. Showaren bukara iritsi da, beste behin etorriko altzara. Berriro ere, hau bete hor, fantasi zirkua. Zure argia izan gara, baina showa bukatu da. Bukatu ez daizu, hemen gaituzu, fantasi zirkua. Hau da zure zeruena, hau da behar zeruena, eta horrean daukazu, ametxoren parte zara. Hau da zure zeruena, hau da behar zeruena, eta horrean daukazu, ametxoren parte zara. Ametxoren parte zara. Mila esker etortzeagatik, honen parte izateagatik. Berriro ere, hau bete hotz, fantasi zirkua. Zure argia izan gara, baina showa bukatu da. Berriro ere, hau bete hotz, fantasi zirkua. Esker etortzeagatik, honen parte izateagatik. Berriro ere, hau bete hotz, fantasi zirkua.
Buah, izugarria izan da. Bai, ez nuen inoiz honelako ikuskizunik ikusi. Eta honen parte izango gara. Bai, ona. Zuk ez duzu ezer esaten? Bai, noski. Itzela izan da. Koloreak, argiak, zirkua bete-betean. Beno, hurbildu zaitezte mesedez. Beno, lehenik eta behin, zorionak. Gaurko ikuskizunean bikain aritu zarete. Ez duzu zorionik eman beharri. Bueno. Gaurkoan, Jimbo, haupa Jimbo. Eta Jimboren azken ikuskizuna izan da. Jubilatzeko ordua iritsi zaie. Eta horretxegatik eskerrak eman dizkizuegu. Zuek lan egitea, plazerra izan da. Txalo bat mediziute egindako ilubiaren gatik. Bero, nahikoa da. Dakizuenez, haien ordezko paiazoak hementxe ditugu, gure artean. Ongi etorri beraz, mi, fa, sol, fa eta re du paiazoak. Bat, bi, 3, eta 4. Argi dago ez zaizula zenbatzen ahaztu. Kaixo, dantzarien kapetainan nauzue, zuen esanetara. Ez, 3 diela diot, nirekin 4. Ez da inoiz paiazo laukote ikusi. Bietorriko zirela zeinekin zenidan. Ezin badut, zirkuko zuzendariarengan konfiatu, zer demonte egiten dut hemen. Zirkoan nagoen bitartean ez zarete inoiz paiazo laukote izango. Zure hitzak dira, beaz hauetako bat bota eta kitxo, stelaz! Lasaitu zaitez. Hiruak hartu behar izan ituen, benetan. Ta nirekin zer! Ez dut zirkutik alde egingo. Badakizu, ze gertaiteken zirkus iztrin honekin! Lasaitu zaitez gizon, izutuko dituzu. Kasurik ez, gure zirkoko ateak, zabalik dituzu. Eta horrazkarrago ateatzen diren! Saitu zaitez! Gero azalduko dizut, benetan ulertuko duzu. Ez dut, zazalpenik nahi. Bote ezazu hauetako bat kalera. Ez dut, lau paiazun arteko numero batea parte hartu nahi. Eta pentsatu ere! Ziozu de, urduri dago, Momentu txokat. Beno, momo dut izena, eta zuek? Solfa, Sony fanik naiz. Ni Mifa, Mireia fanin. Eta bera, zer, ilargian ala? Zer? Redo, nola deitzen zaren galdetu dizu? Bai, Redo da nire izena. Rene Dominguez. Beno, eta nolatan hemen? Kale paiazoak izan gara betianik, baina begira. Noiz eta gure bizitza profesionaleko azken urteetan, ate batirik izaigu zirkonetan. Bai, eta jendeak... Itxoin, zer esan behar nuen? Beno, jendea pozik eta gustora zegoen gurekin. Geroz, eta jende gehiago etortzen hasia zen gure ikuskizunetara. Eta nolatan ikusi zintuzte zuzendariak? Ez genekien ezer, gure numero bat egiten ari ginela ikusi gintuen, eta gustatu omen zitzaion. Eta hori ez dela gure ikuskizunukenena izan. Baina, itxoin, ezer baino lehen. Uste dut ez gaituztela aurkeztu. Ni Redo naiz, zirkuko paiazo berriak gara. Benetan? Zer? Redo, aurkezpenak eginak daude. Ai, ez dakizu txantxa bat harrapatzen. Guzti sinistu dugu. Beno, kontua da, azkenean fitxatu gintuela. Eta hemen gaude. Eta baiezko eman zenioten? Horrela, bat-batean, guinor ezagutu gabe? Ez, abesti bat kantatu zigun. Bai, hori izan zen guztirkuan sartzeko gakoetako bat. Etzen ba zirkura beste izango? Bai, hori beraz dela uste dut. Eba. Ezaguna egiten zaigu egoera, abesti horrekin berarekin konbentzitu gaitugu denok. Zirkura esan duzue, abesti horri esker, nago zirkuan ni ere. Aizue! Baina ez da zirku hau, abestia kontatzen duen modukoa? Ederra benetan. Entzun duzu zirkura? Gu guztiok elkartu gintuena abestia da. Gure abestia, gure lotura. Zirkuko soinu banda.
Berriro bestean hain? Ez. Ederra da, baina dagoeneko zirkoan gaude. Ez gaituzu konbentzitu beharrik. Baina, ez du inporta zabestekin konbintzituko gintuen. Ez da zelnekin botako gaituen egunen batean ere. Baizera, zirkutik abesti batekin botatzen magaituzu, damutuko zara? Probestu oraina eta zirkua bizi dezagun. Carmen Diez! Carpe diem, txotxola, carpe diem. Horixe da zirkua, gaur eta orain egiten dena, iragana eta etorriko dena kontuan hartu gabe. Bizi bazara hementxe irten bitea. Gozazazu momentua orain geratu karpapean. Hementxe gaudorretarako gugaituzu aurrean. Aleitasuna transmititu gure lanarekin gozatuz. Mezu hau indarrez lau haizetara zabalduz. Zirkua bizi, alaitasun sortzaileak gara. Ikuskizuna da familientzat ezin hobea. Guztiok elkarrekin gozatzeko esparru zoragarria. Zirkuan zoriontsu izateko garaia iritsi da. Etorri eta ikusi gure fantasia. Sartu bezain pronto irribarea, etorri aurpegira. Zirkua bizi. Arazo bat baduzu hemen egongo gara. Zuan zue gure familia. Harrapatu duzu mezua. Talde bat izango gara. Alaitasuna transmititu zure lanarekin gozatu. Indarrez lau haizetara zabalduz. Zirkua bizi. Honetan sartzen zarenean, somatzen duzu momentuan familia giroa. Arazo guztien gainetik beti hemen egongo gara. Zirkua bizitza zoragarri bat eskaintzen ditu. Parte hartu ikuskizunetan eta gozatu. Pista honetan elkarrekin magia sortzailea gara gu. Zirkua bizi. Guretzako berezia izango da. Barruan holtza gainean gozatuz ikuskizuna. Horrelako lankide derrekin sentitzen naiz etxean. Alaitasuna transmititu narekin gozatuz. Zirkua indarrez lau haizetara zabalduz. Zirkua bizi. Alaitasun sortzaileak gara. Ikuskizuna da familientzat ezin hobea. Guztiok elkarrekin gozatzeko esparru zoragarria. Zirkuan sartzen zarenetik ez duzu alegin nahi. Gozatu sentitu murgildu gure zirkua. Merezi duen itzigabeko esperientzia zoragarria. Zirkua bizi. Guztien gainetik beti hemen egongo gara. Zirkuan sartzen zarenetik ez duzu alegin nahi. Gozatu sentitu murgildu gure zirkua. Merezi duen itzigabeko esperientzia zoragarria. Zirkua bizi.
txajak egin ditugunak. Zer iruditzen? Ez zait gehiagin inporta egia esan da. Ui, erantzun hori? Zer gertatzen zaizu orain? Badakizu ba. Zeri buruz ari zara? Ez dut deus ulertzen. Betikoa, zirku madarikatu honetan egon behar. Zer? Ez errez. Ez. Zebe gertatzen bada esan. Zirkuko zuzendaria naiz, baina zure ama ere ban naiz. Ba ez dudala bizumu da gustoko ama. Zaltzara hartu hau ez dela nire lekua? Ez dua sentitzen zuk sentitzen zuen bezala. Zirkua dela zure bizitza eta gu, zure familia, zer gara zuretzat. Zer esaten ari zarena? Ez zaizu ezertxo ere falta izan zirkuari esker. Garrantzitsua da niretzat bai. Zirkua nire bizitza da. Nuen alakorik zugandik espero seme. Ongi esan duzu. Zirkua zure bizitza da eta besteok hor konpon. Benetako ama batek entzungo luke ni altxa eta respetatuko ninduke. Esan nahi duzuen naiz dela benetako ama bat izan. Dudan guztia eman dizut. Gauza guzti eta zarduratu naiz. Eta orain, hau! Nita zarduratu? Bai, kontu hauek ustuzuna baina garrantzitsuagoak dira. Ez bazara ulertzeko bai, zure arazoa da. Ni ametsa zientzilaria izatea da. Zer? Txorakeriarik ez, mesedez. Txorakeriak hori uste duzu? Ba, bai, umekeria galanta. Baina posiblete da, pikutara! Ez duz ikusten ez nago doz, bizitza hau ez da niretzat apropos. Gustoko ez dudala esan dizut, kokoteraino nago amatxo badakizu. Ulertu behar duzu, zientzia gustoko du. Horrela da, sentitzen dut, onartzazu. Ei ez altzara hoa,
Ei, ongi alzaude, zer gertatu zaizu? Bai, despiste bat izan da. Ez dakit zer gertatu den. Ba, espero dut ala izatea. Zer diozu? Istripu txiki bat izan da, besterik ez? Bai, motel. Istripu, azkenean hortzik abegeratuko zara. Atxeden bat behar dut. Ei, kontuz? Ongi alzaude. Bai, lokarriak askatuta nituen. Lehen izena, orain lokarriak, eta noiztik. Paiazo bat zaratxo. Zapata handi hoiekin aski ez eta despistatu samar zabiltza azken aldian. Badakit. En naiz lotatu gogoratu. Listo? Arazorik? Ez, saitu zaitez, dugu txarrerako esan. Zer da liburu hau? Ez da deus. Emaidazue. Alzheimerra nola aurre egin. Eta hau? Nor dauka Alzheimerra? Aski da, emaidazue. Zer da liburu hau? Zango diguztu behingoz? Ez dela deus esan dut. Zalduzue beste egitekorik? Zuretzako da, ez da? Ez zenigun deus esan behar. Nolatan Alzheimerra daukazula? Zer? Utzi bakean! Ez, utzi bakean ez. Zuzendariari esan barko zenioke. Hau kontu serioa da. Hain ez da momentua. Beharrezkoa dut lana. Ezinbestekoa dut dirua. Bilobarin ikasketak ordaindu alizateko. Duk esaten ez badiozu, guk esango digu. Bakean usteko! Alzheimerra? Hau da nire aukera. Enea, bazen gara jalkar ikusteko. Beno, zer iruditzen zaizkizu pailazo berriak? Jatorrak dirudite, gauza asko ikasiko ditu gaien ondoan. Gure protagonismoak entzera badatu zor konpon. Geure aukitzen ez dute mitartean behondiela. Dantzariok duguna baino askoz protagonismo handiago izan beharko genuke. Hala badiozu, biztan da, zuek izugarrizko lana egiten duzuela. Ba, badirudi zuzendariarentzat ez dela aski, ez gaitu gehiago baloratzen. Uztazu, 11 gauza ditu buruan eta zentratzeko arazoak. Zerbait esan beharko genioke. Hau ez da bidezkoa, urtetik urtera presentzia gutxiago daukagu pistan. Gaur bertan esan geniezaioke, eta ez badago aurki ditzela beste dantzari batzuk. Ba, segura ez daude esan dakoarekin? Jakina, ez zara bere alde egongo, ezta? Ez, arrazoi duzue, egoera jasan ezina da. Beno, nik joan barra daukat. Jepa, kaixo. Zenolako eguna. Neskak, albistak ditut. Ea, zer duzu esateko? Zoritxarrez, zuen numeroak murriztu behar ditugu. Uste genuena, baina arrakasta gutxiago izan dute. Beraz, sentitzen dut, baina zirkuko izarrak numeroa kanpoan dago. Paiazoek hartuko dute zuen denbora eta diruaren afera kontablearekin hitz egin, ados? Zer esaten izuenik, hemen ez gaituzte behar bezala baloratzen. Enea, mesedez, ez zaitez berriro ere, hasi egun gogorra izan data. Zuri egun gogorra izan bada kontuak atera zenolako denboraldia izan den gurea. Ez dugalako traturik merezi. Gero eta protagonismo gutxiago daukagu zirku honetan. Ez alduzu uste honek bere balioa duela? Erakutsi diezaiogun zertaz garen gai, neskak! Chanel bostaren usaia gara, xampainaren burbuila dantzariak, ostra goxo baten barneko perla, urrezko eraztun baten diamantea, soineko beltz baten zapata gorriak, gogara glamurraren definizioa. Zer? Zirkuko izarrak.
Sapartzen hau sardia gurea, mugara indarrandiko emakumeak. Ze? Zirkuko izarrak. Lasaitu gaitezen. Enea, mesedez, ez zaitut ulertzen, nasto nabil. Bihar hitz egingo dugu honi buruz, bai? Zuzendari, zurekin hitz egin behar dut. Zuk ez duzu inor ulertzen, ez da zure semea ere. Mesedez, ez da hemen hitz egin beharreko kontua. Karabanan hitz egingo dugu honi buruz. Benetan, ezinbestekoa da. Kontua! Hau ez da kontua, hemendik alde egin nahi dugu, ez altzara hartzen? Eta honi zer gertatzen zaio ba orain? Ez zaio zer gertatzen. Bihar hitz egingo dugu honi buruz, bai, Enea? Lea, entzun nazazu Eta mesedez. zuk zen emontre nahi duzu, Redo. Ez alduzu ulertzen gaurko eguna gogorra izan dela? Aldre besatera dela dena? Utziko nauzue pakean, mesedez. Maiz, trompatzen naiz. Baina pertsona ere banaiz, zuek bezala. Takatxak egiteko eskubide osoa ere badaukat. Zirkua nire bizitza da. Eta edozer gauza egiteko prest nengoke honen alde. Baita batzuen numeroak ezabatzeko ere gaizara? Baita gauza pertsonak alde batera usteko kapaz ere. Egiten dudan guztia. Zirkuaren onerako baino ez da. Ez aldute ulertzen. Urteak dara mazkit zirku honetan, da badirudi atzo sartu nintzela. Ez dut gehiago jasaten egoera, zuzendaria naiz hitzela. Protagonismoa kendu, poliki utzi ditut alde batera. Enea, benetan baloratzen zaitut, baino... Ba gutxi ezten gaituzula dirudi. Hori da bai, gutxi etxi. Hori ez da egia, publikoren autua da. Pentsa dezagun denok ikuskizunaren onerako baino ez dela. Ikuskizunerako? Denbora gehiagi daramat besteengan pentsatzen. Urteak dara mazkit zirku honetan, ta badirudi atzo sartu nintzela. Ez dut gehiago jasaten egoera, zuzendari honek egin digu itzela. Protagonismoa kendu, poliki utzi gaitu alde batera. Jasan ezina da, nire amak ez nauen zuten, hau jada ez da nire lekoa. Jasan ezina da, nire ametsak baztertzen, konturatu orduko alboratuak. Jasan ezina da. Alzheimerra gertu da bat batean, kontrol zaila duen gaixotasuna. Nire bizitza hankaz goratuko da, olatu geldi ezina. Ai ama, lasai hartu beharko nuke, baina zeinen desesperagarria. Jasan ezina da, ez dut gehiago aguantatzen, kontatzean botako naukalera. Jasan ezina da, dena gainera etorri zait, denbora gutxian dena aldatu da. Benetan egoera
zaila da, eta horientzat jasan ezina. Gatazkak egunero. Esan beharko dio. Ez dago entzuten protagonismoa nahi du. Zeinen mingarria den. Mina nahi dut ja. Jasan ezina da. Zirku honetan lekuz kanpo nago. Jasan ezina da. Zunitzazu gure arazoak. Errespetatu gaitzazu. Hau konpondu beharko nuke. Ikusiko du. Beti, bigarren mailan egon naiz zirku honetan. Zarreriak, jota dauden hiru erkelen itzalean egon bar naiz dela ustalde. Ez horiz. Beti bigarren mailan. Zabor ziztrin bat bezala simurtua, txikitua, eta alde batera utzita inoari porta gabe! Beti itzalean! Ala jaina! Txinbo eta jenbo erretiatu berriak. Oraintxe da nire momentua. Nire txanda. Tigrak eskapatu dira! Tigrak alde egin dute! Norbaitek aiola zabalik utzi du!
Kaixo adiskideak. Premiazko bilera hau kontu bat argitzeko da. Gaur goizean, tigreen kaioletako ateak zabalik topatu ditut. Akats larria izan da. Tigreek ihes egin dute. Baina zorionez glosarik eta tasi hori esker lortu dugu kaiolaratzea berriz ere. Txantxak alde batera utzita, nor izan da ateak zabalik utzi dituena? Ea behingo zalde animalirik gabeko zirku bat antolatzen duzun, ez dute alakorik merezi. Izan zara, ala? Zer, ez inolaz ere ez, baina aski usteko garaia da. Ban nator zurekin perdigoi. Beno, hori ez da oraingo eztabaida. Nor izan da? Horrelako ezusteko batek urrengoan izugarrizko kalteak sor ditzake. Nik atze horren eri. Tigeren kaiola izteko zanio. Agian, aztuko zitzaion. Zenidan horrelakorik eskatu. Rene, hori egia alda? Ez! Noski ez ez! Beste paiazuekin egon nintzen, baietz! Zera, bai. Baina guk soilik eguerdian egon ginen. Ez dakigu zer gertatu zen ondoren. Kontu zibili barko zenuke. Sentitzen dut, baina... Ea, Jumbo, utzi hau nere kontu. Ai, ama... Aprobetxatu. Orain da zure arazotxoa kontatzeko momentua. Ez duen aukerarik izan. Bai, Rene, akinaren gainean egon barko luke. Zerbait gertatzen da, ala? Zer da xurrumurru hori? Ba, egia esan da... Rene. Ez mesedez. Orain ez. Rene. Alzheimerra daukat. Badakit. Orain, garaitxarra datorki dela gainera. Eta ez dut jende arduratu nahi. Ez dut zama bat izan nahi. Beraz, lasai. Ez zaitut, ni zirkutik botan azazun tesituran jarriko. Neure kabuz joango naiz. Nere barneko argia, dizdira galtzen hasia da. Sortzen nuen itzala, lehen zena eternalan dago orain. Geratzen zaidan izpia, bizirik mantendu nahi dut une oro. Geroz eta zailagoa da, esfortzu ikaragarria egunero. Noizbait itzalikote da. Iritsi alda bukaera, olako alda bukaera. Ez dut amaitu nahi bakarrik da goibel. Ezer gogoratu gabe. Bizi dudan udazken hau, ez nego ez duda berririk aurrean. Zubaitz baten antzera, ostoak txinaka erortzen doaz. Aizearen eragina sentitzen dut nire baitan barrenean. Ingurura begiratu, bakardadea sentitu eta pentsatu. Izango naiz ni berriro, izangote naiz ni berriro. Iritsi alda bukaera, olako alda bukaera. Ez dut amaitu nahi bakarrik da goibel. Iritsi alda bukaera, olako alda bukaera.
Amaiera hau bakarrik dago iber. Ezer gogoratu gabe. Ta nor naiz nik neukere ez dakit. Galduta kalerdian nora ezean banabil. Nor naiz ni galdetzen diot neure buruari. Hazten ditut izenak eguneroko gauzak. Aspaldi ez dut asmatzen galtzen hasia naiz jada memoria. Modu honetan bukatu beraldut. Hemen nago penatuta. Begiratu niote alnaiz hau. Niote naiz. Aukera ona iritsi alda bukaera. Olako alda bukaera. Gogoratuko dut nor demontren naizen. Iritsi alda olako alda. Amaiera hau bakarrik dago ibel. Ezer gogoratu gabe. I ain't got time for this, man. I'm out. As soon as I leave the house, you wanna page me. See, you got me trapped and going crazy. This is slavery. You act like it's a race. Just give me space, it will get better. And maybe we will argue and be through with all these sorry letters. As soon as I come home, it's like I get the 3rd degree. Where you been and who you with? I get no room to breathe. It makes me wanna leave. I'm sick of these tricks up your sleeve. You're suspicious, I can see. Give me grief without relief. But to me, if you really trust me, then it's pitiful. Question me about my whereabouts, that's so trivial. Let me live my life and you can live yours. Just be there to help me and support is what you're here for. Not to give me stress and add to pressure. Home is where I go, the rest I go to pass the test. I'm sorry if I left you all alone, but I couldn't make it home, so we argue on the phone. Don't you trust me? I know I can. I know I can. Be what I wanna be. Be what I wanna be. If I work hard at it. If I work hard at it. I'll be where I wanna be. I'll be where I wanna be. Calling up my house, then hanging up. You think that makes sense? Tell me what it takes for us to shake so we can be friends. It's time for us to take our separate paths. We had a lot of laughs, but the good things come to the past. Let's make it an even break, don't make it scandalous. Try and be a true and pretty sure that we can handle this. You're saying I'm too busy, I ignore you. I guess you didn't hear me when I said that I cared for you. But now it seems the arguments are nightly. I wanna hold you tightly, but instead you wanna fight me. So why let it stress and aggravate me? Instead I'd rather break, hope you don't hate me. You tell me that you love me, but you're lying. Fighting back the urge to start crying. I wipe away the tears, come and hug me. I love you like you love me, girl, but don't you trust me? I know I can. I know I can. Be what I wanna be. Be what I wanna be. If I work hard at it. If I work hard at it. I'll be where I wanna be. I'll be where I wanna be. I hang up the phone, I can't bear to hear you yelling at me. Maybe we should end it, neither one of us are happy. You know that I'm emotional, you milk me. Coming over crying just to get me feeling guilty. You and me were meant to be, and yet you always wanna sweat. How much closer can we get? Don't fret, just let me pack my things and I'll be out. This time I'm breaking out, you let your mouth overcrowd me. I can't take the beefing and the griefing. I get no room to sleep, I hope the seats is cause I'm leaving. Maybe next time you'll be a little more sure, and I can give you more when you mature. But baby, until then I gotta leave ya. It's not that I don't need you, but see ya. And I hope you understand why I busted. Not because we busted. Hell no. Don't you trust me? Don't you
trust me. It's not that I don't trust you. I know I can. I know I can. Be what I wanna be. Be what I wanna be. If I work hard at it. If I work hard at it. I'll be where I wanna be. I'll be where I wanna be. It's not that I don't trust you. Don't you trust me? It's not that I don't trust you. Don't you trust me? Laguntzarik behar? Non nago? Iruditzen bazaizu. Ez daite zergela izan. Jauna, kulturako kalean gaude, barainain irian. Laguntzarik nahi? Akaso norbait ditzik nahi? Urteak baditu. Utzi jozue bakarrik joaten. Natali? Beno, nola joan naiteke nire etxera? Barkatu, galduta nago. Zergaitik ez diozu gizon horri laguntza eskaintzen? Non bizi zara? Zera... honen ondoan... Bora. Erreka pasaterakoaren ondoan. Erreka zubiaren ondoan esan nahi duzu? Hori, zubiaren ondoan. 2012 urtean, zientzialariek egindako ikerketa batek dioenez, berarazoak bakarrik konpontzen dituzten pertsonek presiogerak hobeto eramaten dituzte. Beronerako da. Bazilan ala, ez duzuk uste menetako laguntza bar duela. Hori da, zoazpo patik hartzera. Lasa gaitezen mesedez. Zaila gaitezen laguntzen. Zu gizon, te vino el apagón, ¿tuviste un blackout o qué? Oye, ¿qué pasó? Blackout, blackout. Vino el apagón, adiós. Blackout, blackout. Orain ezin dut utzi divertigarria da! Nere familia ez ezazu ipatu. Zara konturatzen bat tipoa da pikalduta. Ez zaitez ez ziditu eskuetara. Eta bera eskainozu! Ados? Ados! Ados! Non devo
egingo. Lagunak sentitzen dut, laguntza behar dut orain. Nola lagundu Aditu bat aukeratu, denon artean lagundu. Hau larria da laguntza, laguntza. Topatu dute, azken erranda. Arazo bat topatu dute, azken erranda. Arazo handi bat. Ea ez du Melania. Zeratik ez duzu Aitona lagundu. Nire lagunen aurrean ez dut agurtuko. Eta zergatik lagunduko diot. Argi dago zergatik. Ez zuen deus gogoratzen. Gaixotasun larria da. Edo zein momentutan, edo zer gertatzeko arriskua dago. Hobeluke zeintzapean egotea. Gaixotasuna. Zer diozu? Aldizu ez deus esan? Alzheimerra dauka eta ez zirudien arren kontu serioa da. Inolatan burlatan ibiltzeko modukoa. Ez dit deus esan. Ia ez dugu harremanik ere. Ez da etxetik deustarako pasatzen. Ez dut deitzen ere. Dena den, muturra galantzu erea. Aitonaz laguntza ere? Eta soilik zure lagunen aurrean ongi geratzeko. Ba ezin badu bere burua zaindu, zerbait egin beharko dugu. Zure Aitona da. Horrela utzi behar alduzu? Kale gorrian? Beno, zuen laguna ere bada. Egin zazu zerbait zuek. Gizon horrek ez diore bere familiari minutu bat ere eskaini. Nola esan dezakete hori? Egia zagutuko bazenu? Ea, lasaitu zaitezte. Denentzat egokia den irtenbideren bat pilatuko dugu. Gu ez gara nor familiarteko kontuetan sartzeko. Egia, behar den momentuan ezagutuko du. Lasai. Ez zaitezten igatik kezkatu. Ez dut, nire gaixotasunak zu behirazorik sortzerik nahi. Moldatuko naiz. Ez dut molestatu nahi. Agian. Nola du izena? Zaretxe bat! Azkenean! Ziur altzaude. Beste irtenbiren bat bila ez dakegu. Bai, primerako ideia. Aldeko gauza asko ditu. Pertsona bat une oro eta edozen momentutan eta behar duenean bera zaintzeko. Arrazio izan dezakezu. Zuk, nola ikusten duzu, Soni? Egokiena izan liteke bai, baina nora? Niri berdin zait. Ordaindu beharrekoa ordaindu eta derrigorrezkoak diren bizitak egingo ditut. Baina niri denborarik galduarazi gabe, favorez. Zure Aitona da. Zure familia. Zeratik zaren esker txarrekoa? Berak badaki primeran. Amaren erentzia eskerrak. Bestelaz, jai nuen. Nirekin bizi beharrean, bere lan ziztrin horrekin jarraitzea erabaki zuen. Egun osoa payazoarena egiten. Zaudi xilik. Kontu serioa da, eta gaixotasun honekin biziren pertsonak laguntzea oso garrantzitsua da. Erretira zazu esandakoa. Gaixotasun honek duena da. Memoria galtzen dela egunerokoan. Gauza xume eta garrantzitsuak aztea. Osatzen du bizitza hankaz goratzea. Baina arriskurik handienetako bat. Izan daiteke zutaz, ahaztea. Oraingoan, agertu gara, baina batek daki, oraingoan. Duintasuna jokoan, iritz liteke zure txanda. Duintasuna jokoan da, jokoan da. Izan zaitezke hurrengoa, zuere harrapatua, konturatu gabe itxi, konturatu gabe hasi. Zuere harrapatua, zuin zaitezke aztua, oan gabean iritsi, harrapatu zaitzake. Laguntza, Alzheimerra? Hala da. laguntza, Eta orain zer? laguntza, Iritsi da. Nola aurre egin honi? laguntza, Zer egin dezakegu? laguntza, Bere ondoan egon.
beharko du eta Duintasuna. hori da. Duintasuna jokoan iritsiteke zure txanda. Duintasuna jokoan da. Nor da gogoratzen zara? Nor da? Nor daukat ondoan? Zein da bere izena, maite dituzun pertsonak inguruan, da izenak ahaztuak. Gogorra izan daiteken bidea da, eta ezinbestekoa da berme familiarra. Musika izan daiteke zure euskarria, mugimendua zure aliatua. Maitatzea zetzara ahaztuko, baina bestera batera izan beharko. Zure historia ez da sekula galduko, munduan idatzita baitago. Duintasuna jokoan iritsiteke zure txanda. Duintasuna jokoan da. Duintasuna jokoan iritsiteke zure txanda. Duintasuna jokoan laguntza. Ez itzazu epaitu, ondoan behar zaituzte, elkarrengan pentsatu, Beharko gaituzte laguntza. Kuizta gaitezke ora, berberraldoi bat. Duintasuna Eta hau da gure istorioa, hemen bukatu genuen eta. Horregatik, atoz astero. Hala, ze interesgarria eta haien harreman hori hain keskarra izanik, zalduzue konpontze saiatu. Hobe familia kontuetan esertzea. Eta horrela pasana dituzu zure azkeneko urteak. Ez da bat ere erreza. Horrelako gauzei buruz hitz egitea oso gogorra egiten zait. Bera alaba etortzen zaio burura, hilobari aurpegira begiratzen dion bakoitzean. Ba, zerbait egin beharko. Bai, laguntza emango diogu. Nenea maitea. Momentua iritsi dela pentsatzen du. Gaur zure bilobarekin hitz egiteko momentu iritsi da, eta jakin ezazu ez zaudela bakarrik. Iritsi alda bukaera, arazoaren bukaera. Ez duzu amaituko bakarka oide. Iritsi alda bukaera da. Ez duzu amaituko bakarka oide. Iritsi alda bukaera. Olako alda bukaera. Lagunduko aldiozue aiton zarrunia. Nola ez ba, Melania, etor zaitezke segundutxo bat. Dagoeneko bisita ordua bukatzen ari da. Eta azkar izan beharko du. Zure aitonak, zurekin hitz egin nahi du. Minutu bat dauka. Aski da, zure aitonen dagoenetik ez diozu behar baino minutu bat gehiago dedikatu. Ez ez zaitez orantxe bertan utzi mugikorra eta entzun zure aitonak esateko duena. Zer orduan norbaitek horrela hitz egiteko. Agitzongi esan da. Mesedez, Melania. Entzun ezazu segundutxo bat. Gauza asko ulertuko dituzuren kontatu behar dizugunarekin. Melania. Nola? Ditu nauztu? Nire izenaz? Gogoratu zara?
Aldakizu zer eskatu zion zure amak historian zegoela, Melania. Berak utzitako herentzia zoritxarrez, ez omen da nahikoa izan, etxea, zure ikasketak eta behar guztiak ordaintzeko. Aiazalanetan nahi ditu da zure aitona, zure behar guztiak ordaindu aldi izateko. Benetan, ari zarete. Bai, hala da. Zerutik izan naiz begira, zinegin zidan ta bete egin du, ondoan baina itzalean, eskainiz maitasuna. Behar zuten argia, bihurtu da familia. Elkarri eskainiz maitasuna, beharrezkoa zen itxaropena. Orain Nataliren txanda da, bukaera duina. Eskainiz maitasuna. Renek zaindu eta orain Bere txanda da, Oraingoan Papera trukatuko dira. denbora aprobetxatuz, Elkar maitatuz. familiaren ardura da, duintasuna. Familia da Euskaririk indartsuena, elkarri eskaini eta maitasuna. zenean itxaropena, Eta orain bere txanda da. orain Natalire txanda da, Papera trukatuko dira. Eskainiz eta maitasuna. Eskainiz maitasuna. Azkenik gogoratu zuen izena, terapia lortu du harrigarria, azkenik esan du. Melania. Entzun. Zure amaren naia. hau zen nire naia. Hau zen bere naia. Eskainiz maitasuna. Aitona, orduan, amaren herentzia, ez da sekula existitu. Bihozgabea izan naiz. Ezin nuen jasan amailostean zu ere etxetik kanpo egun osoa ematea. Orain ulertzen dut zergatia. Bereko hutsa izan naiz. Eta ez ditut elkarrekin pasa ditugun momentuak disfrutatu. Benetan, barkaidazu. Lasai. Nik ere ez dizkizut gauza guztiak behar bezala saldu. Baina uler nazazu. Ezin nizun zure amak egoera ekonomiko txarran utzi egin duela kontatu. Ez nuen berari buruz zenuen irudia aldatu nahi. Benetan, barkatu. Aitona. Entzun duzu zer esan duen. Badakizue horrek zer esan nahi duen. Aitona deitu nau. Aitona deitu nau. Eta barkamena eskatu dit. Denok dugu aldatzeko eskubidea, nola pozten naizen. Eta soilik bien arteko konbertsazio bat baino zen da. Bai, noski. Barkamen bat zor nizun Aitona. Eta hemendik aurrera zer?
Badakizu zertan ari naizen pentsatzen? Geratzen zaigun denbora, aprobetxatu behar dugu. Adiego gure publiko maitea eta Azkenik, konpondu da haien arazoa. Eta azken urteak eman elkarren ondoan. Bukaeratuin bat izan zuen Aitonak. Bilobaren ondoan. Aiene. Aiez. Aitona! Melania, entzun nazazu. Denbora daramat zerbait egin nahian. Aitona, hau ideia paregabea iruditzen zait. Ezin hobea. Melania, dagoeneko simurtuta eta motel nago. Baina redo izan nahiko nuke. Azken aldi batez ere. Baina zure ondoan. Nola ez hemen nauzu simurrekin paiazo bihurtu. Hemen naukazu Aitona. Zure ondoan. Eta horrela izan zen. Beraiekin elkartu ginen eta... Badakizu ezer. Zuek, zer uste duzue? Ezagun duintasuna da helmuga argi bat. Ongi gogoratu biderik onena zure maitasuna. Momentu tristeak alde batera utziz haiekin gozatu. Ezin zaizaztu, ezin zaizaztu, ezin zaizaztu. Where it begin, I can begin to know when, but then I know it's growing strong. It was in the spring, and spring became the summer.